Kaixo lagunak, eguerdion eta Bidal ongi etorri zer moduz? Oso ondo. Oso gustura gainera. Ikusten zaizu, gaina osasuntxu zaudezu eta beti irrifartxu. Hore badazu hemen izatia. Eskerrik asko. Eta bueno, San Tomas egunan, esate gendun, neguan sartu berri ginala, eta noiz etorrikoan udaberria, eta ia sartu geha udaberrian. Hori da. Etorri zaigu argitasuna, loriak, eta alergiak ebai, ezta? Bai, horri beldu dira. Beldu dira. Gauza honak eta gauza gaiztotxuak behar etortzen dira. Dana batera. Danak batera. Dana batera. Eta danai heldu behar, ezta? Bai, beha gustura, Ondo. Animoso. Guantxe harituko geha, badakizue Bidal medikoa izan dakoa dela, jubilatuta dela, baina medikoak etxeat erretiratzen segula, ezta? Hola dinute. Hola, esate Hola dinute eta egi esako da. Hemen da zaude eta ala da. Bueno, zukaldez hemos moldatzen zea. Zukaldez, jateko ondo. Jateko ondo. Baina lan egiteko, zukaldean nahiko eskas. Baina esku txiki bat botako jazu, ezta? Laguntza bai. Zuk esan, ze modutan da, beti prest laguntza bateko. Ados, ikusiko zuek gaur babatxuriak ingoitugu, babarrun txuriak, eta geho, lagungarri bezala, potxa, otarraizkak, eta zeo oso goxua, eta asko ikasi, alergien munduan, eta medikuntzan. Bueno, lagunak eta Bidal, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa biliko gehan, bale? Bi errezeta ingoitugu, baten ingoitugu babarrun txuriak, eta babarrun txurikiteko ingo deuna da, ja, beratzen dazkau atzotikan, bertan sartu, ur berriakin, tomatia erditik amoztu, tipulina ere bai, piperra ere bai, eta gatza pixkatekin hemen sartuko deu, eta 15 minutuan listo ongo ja. Gero, ingo deuna da iriki, eta barazkik atea, barazkik birrindu, iragatzita barroa bota, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da majau bat ingo deu. Majau bat ingo deu, baratzuria, arbendolak, tostatuko ditugu sartaian, sartaitik kanpo piperra utza botako dio, eta indeun asketa horrekin, ingo deuna da, dena ondo majau. Ondo txikituko deu, eta txikitutako hori babarrun eta gehituko deu. Eta urtziko dugu goxatzen beste 4-5 minutu, eta hoi listo ukiko dugu platera aratzeko. Baina lagungarri ingo dugu beste gixau bat. Eta hemen ingo deuna da, bai, tipulina, piperra, baratzuria, goxatu, erregozi, pipermin pixka bota, eta txorixerua. Goxatzen utziko dugu, eta gero bertara botako dugu, hemen dakau, pota. Bakizue, sepia dala, potxa. Eta ingo deuna da, lauki txikitanin, bertara bota, salteatu, otan raizkak ere bai, buruken du, azalaken du, aragila txikitu, txikitu ez, laukitxotan jarri, bertara bota, eta nasketa hori ingo deu gero, flameatu, alkolakin, ardo zurila bota, murrizten utzi, eta bukatzeko botako deuna da, arraizalda, eta murrizten utziko deu. Eta ja hoi gixau ere prestauta dakaunian, ingo deu platerian jarri babarrun txurik, eta goiakada bat, bai potxa eta otarraizken gixauana. Oso ongi? Venga, danetara barrez. Danetka emango jo. Danetara dukagu. Oso ondo. Bueno, lagunduko jazu adibidez baratzuri hauek zuritzen gero pasatzeko sartetikan, bale? Bale. Biharko itut, behitu, hemen dikan ingoituzu 8 ale, erabiliko ditugu 6 hemen tostatzeko, eta 2 geho beste gixauantzako. Bale. Eta hola ja danak prestutziko ditugu, bale? Eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Arazoik ez dago bortako, ezta? Horrelakin gozu. Oso ondi, Joseba. Oso ongi. Bueno, Bidal, konta iguzu. Guain, esan duen bezala, udaberria etorri zaigu, argitasuna, etorri zaizkigu lorak, baino aldi berian polenak, alergiak eta historia hauedanak, ezta? Udabarik. Karo, gertatzen dena da, Joseba, ez bai, Joseba, jente normalean pentsatzen du beti, hor, udaberri 21 arte, ero erdin arte, gutxienez, ez dala heltzen udaberria. Baina udaberri ez da besterik, holako tarte aldaketa basortzen dana gure inguru giroan, eta hori tarte aldaketa normalean gertatzen dana da hor amaieran, negu amaieran hasten dala, bizitzen hasten dala. Eta gero udaberria daukagu eta uda sartzen da. Eta uda azkenean ere orain dino batzuk hor dagoz. Begiratu zelango tarte luzea daukagun. Otzailetikan, hori da, gabon eta arneo ia gaude. Bota izolantxe Joseba batez otzailan inguran hasi, eta baita ere, gutxi gora bera. Zatza, eta hor azten dia ia loratzen, eta txixal horiak, eta larretan, eta... Hori, etorri tira batez be,
sortzen dienak horregaiti, pentsatu behar dugune ez dala hasi 21 eta gero bukatuka dala atzera udan eurretik ez, hor jarraituko deu, berape, dinamika horretan. Zein dia polen horietatik edo alergiak gehien ematen digune? Ba, begiratu, Joseba, normalan deukagune da geuse bat. Gaur egunean, kingo dugu sarriten, azelako polen gehiago. Ze globalizazioak eta zer ekarri osku, batez bekarri osku bere geuse derrak, baina ekarri osku beste batzupe, eta beste zeintzuk izango dira, ba, zein bezu gaitz ekarri diran, zein lora ekarri diran, beste toki Zeudenak eta bestiak eta invasorak eta... Danak ordeukaguz. Eta igual, horiek diak kalte gehiago iteiguenak igual, Ba, pentsatu behar dugune da, gure gorputza ez da hori etzeola. Horretan ez da egon. Orduen gerote gehiago daukagu. Arrazoi. Eta bueno, batez be, azten danean hor, neguazkenean, azten dira lehenengo polenak izten dire, zugaitzaren apatez ere. Gure zugaitzak azten dire hor danak apurbel loratzen, pinua dala, mimosa, tirela danak azten dire, eta horrik azten dira, hor, udaberri hasi hor duko. Ja, apurbel laguntzen. Eta gero deuko guz, gure landarak, gure belarrak, batez behonik, aru belarrak eta sortzen direnak, eta horrik erango dori udaberretik udara, hor joango dira horripe. Eta esan duzune, azkenengo zatiketa zen izango da, gelditzen jakune bakarri izango litzeke sasilorak. Sasilorak. Eta horri sasilorak izango dira. Bai, sasiloriak, masustanak eta... Masustanak eta familikoa, horri tira. Eta horrik ere horri izango dira. Gero bukaeran txilarra bai etortzea, ez da? Nahiko bukaeran hor, ez da? Horregaitik ikusten dune da, zein beteta denpore aurrera gehiago urteatan ikusten dugule alergi gehiago. Eta alergi gehiago da, oleno ez ginen enteatzen alergi horiek genitunik, edo... Basiur, baiet, geusebiek, gertatzen direna. Bilak, Alde batetik, badio, bueno, eta alergia zen moten duzko, azken baten zer da, horrelako katarro, sudurreko... Bai, mokera bat, txisak, arnazak, ez da geho jende gehiago... Jende dakana, nola esatea, asmak eta historik eta olakon bakillo sufritzeu, ez da? Hori da, baina gertatzen dana da, batez bezan duzune, Joseba. Orduen, gaur egun horri sintomak hor dagoz, eta zein be jente euren alergiarekin egongo ziren hon azkenengo igual 20 urtetan, eta bueno, pentsatuko horien sarriten morlako katarroak eta diesela, naiz eta ez sukarrik izan, ze sintoma pardinet dire, katarro bat eta alergi batek emoten duzkun, berdinak dira, polena sortzen danean, gure gorputzera heltzen danean, beti arnaz bidetik joango da, eta arnaz bideen emoten duzkune da, sintoma barriñek, virusa bezalagoa. Hori da, hori da. Orduen sarriten horrek despistatu egiten du pizka bat. Ba, esan du, katarrokin gabe, eta udaberri guztiak katarrokin pasaet, hori da, igual alergia puntxo bat kasula, ez da? Hori. Eta hori, jente askongo da horrela, eta klaro. Eta nola egiten dia hori, nola kudiatu behar dia, musukuak inatea berdeu, edo... Dakigune, da geuse bat, Joseba, horregaz inbaz dugune da batez be, argitu, ila ber, hori alergidan, esan duzunero, katarroakin daukan. Eta ikusten badugu zo, sukarrik eta ez daukat, eta beti gertatzen jazta gutxi gora bera. Sasoi hontan, hori, inguru horretan, sasoi horretan, beti zer ime dugu. Medikoana joan, kontatu berari, nahi medugune beti fro batzuk jakiteko. Eta orduen gure tratamentua beti izango da, klasiko esaten dana beti, ikustea zer gertatzen den hor. Ze azken baten gure gorputzak ematen dozkun erantzuna da hori. Ze hor sortzen dira halako aldaketak, histamina esaten duen agenteak. Histamina, hori da, hori elementu kimiko bat hor gure gorputzak babesteko sortzen duena. Eta babestu baino gehiago zeiten dagoen, Joseba. Egiten dozkune sarriten da gure gorputza alertan ifini. Eta orduen motozku gure mukua, motozku gure doministikoak, motozku horrelako... Gauza hori danak ateatzeko egitetu gorputzak, ez da? Hori da, horretarako behar dugu. Eta orduen, zeiten dugu antihistaminikoarekin, egiten dana da batez ere... Bai, tapatu baino esendatu. Hori, esendatu. Eta hori asko ibiltzen da. Eta hori, adibidez, Bidal, alda sendatu? Aldar alergia bat sendatu? Gaur egunean bai. Gaur egunean baitu. Zerukin behar dugu. Beti, dakigune da alergia zerrikusia daukala immunitatearekin. Immunitateak gure babesak. Pizka sartu behar dio gorputzai. Hori da. Kudeatu alizateko, ez da? Hor gertatzen dana da, momentu horretan egoten dala gure gorputza pizka bat kalduta. Da bera pestan dugu hor arriskoa daukala. Daiten duena da babestu barik, kontrako gorputzeri. Da orduen hasten da, holako erasoan ifinten dugu gure gorputza, eta eraso horrekin sortzen dira momentu horretan gure erantzunak alergiarekin.
Eta orduen tratamentuak sarriten, espadugu antihistaminiko hori ikartzen, zaten duzku, bueno, aber guk babesa egiten baduzut kontrako, haigo dutune da buruet, engainatzen dugun pizka bat. Eta joaten dira... Immunitate hori bila, ez da? Bakunak eta esan duen ifintzea zer da, besterik dosi txikiak. Dosi txikiak, gorputza garrabatu alegi, eta ez diela okinoen erantzuna. Defentza horiek eukitzeko, ez da? Hori, joan ditezan pizkanaka. Hoitzen golitzike tratamentu gorregunean zentzuna deukatena batez be tratatzeko orduan. Eta beste izango litziteke sintomak ezagertzeko orduan. Baina arazoa da gure sistema immuneana, gure defensearena. Eta adibidez, hau guztia ni pentsatzen deke azkenengo hamarkadetan ebai aurrelakuntza asko dengo ziala, ez da? Pentsatzen ez dakit guain dela 50 urte, pentsatzen ez etziala ongo gaur egongo dian tratamenduak eta historia horiek, eta... Duda barik, horrik euse guztie beti aurreratzen joaten dira urterik urtera gainera. Tratamentuarekin alde batetik eta beste batetik azelako frobak eta azelako erantzunak gure gorputzatako. Eta gero, badaude alergia batzuk, kudeatu aldianak, beraiekin bizi aldianak, baina beste batzuk, iaia beste barrillo erama diadakaela, ez da? Osea, nola anafilaxia bat harrapatzen dezu, ezin dezu arrazik hartu. Hori. Zen maia desberdin daude? Hor daukagune da batez ere, azelango erantzuna gure gorputzak. Ez dakiguna da, segitik pertsona batzuri, esaten dana, alergia batek, gelditzen da, olako mukuak eta olango katarroarekin sarriten, eta purbet, beste batzutan, asmea sortzen duela ere, eta hori behar arriskua deko, baina jarraitzen badeu dinamika horretan, beste pertsona batzuri, ez da gelditzen hor. Jarraitzen du erantzuna, eta gorpuz guztiko erantzuna, efinten du gorpuz guzti alertan. Lehenengo direz gure babesak hor dagozenak, gure asala, gure esaten dena mukosak, horrek izango dire, baina sarriten hor bakarrik ez da gelditzen. Erantzuna jarretzen deu barnera joaten. Barruan dago, biriketan, Hori. Horregaiti edozein tokitan alda. Eta ez dakigun orain dino, segitik pertsona batzuk gelditzen diren. Hor, holango geuse harina, geuse makalagua, eta beste batzuk uste esan dozune, oso larriak, eta hor direla. Iribili berduela, beti nola adrenalinakin gainean, zoze gertatzen bada larria, ez da? Azken baten zertarako da hori, besterik ez da, hori erantzuna, gorputzarena buelta emateko, eta berriro bere toki eramateko. Eta adibidez, badao esaten duen bezala, o pinuana, o akasillana, edo badao polen bat, okerragoa dana, o batzuntzako, o bestiantzako baino? Ez. Ez fiatu horrekin. Ez. Normalean pentsatu behar dugune edozein alergik posible dala sortzea horrelango erantzuna. Eta esaten duena gaur egun askoz alergia gehiago daola, intolerantzia gehiago daola, zer da, igual zu esan desuna, no? Munduko polen guztia dazkaulako baino mendantzan. Eta gero ze gertatzen da, Joseba, geuse guztikaz bezala, gerote proba gehiago, gerote ikerketa gehiago, da hortik emongo dozku beti zuzena gueltzea, hori problema alergina hor dagola. Orduen horrepen moten dozku beste pausu bat. Alde batetik. Eta gero da hori alergia mota bat, eta gero beste bat ez daka zer ikusikan elikadurakin dijoana? Edo harremana daka, Harremanak esango gunke danatako atela. Ze azken baten esan dugune, gaixotasuna zein de gure gaixotasuna. Gaixotasuna besterik ez da geuse bapaino. Gure sistema immunea, gure babes sistema. Gripe bat eukagunean, horre sistemak, zeiten dozku, babestu, da gripearen aurka joaten da. Momentu honetan, hartzen dugu horrelako polena hori, da gorputzak hori polena, berak ikusten dio... Esategu, ez da hola ondo bere gorputzian, ez da? Hori da, orduen diezu, soratu egin da, pizka bat gure gorputzak momentu horretan zein dugu, galdu dugu bere tokia, da horrela da, ze babestu barik egiten dozkune da arrisko ifini gure bizitza. Eta zuk zezango berko zen uno jendiai edo gaixi pasatzeunak. Babestu inberdia, egun berezitan igual aizetxutan eta ez da komeni ateratzia gehiagi, edo larretan etzanda ez ibili, edo... Batez be, pentsatu nos gertatzen dan. Ikusten dugunean nos gertatzen dan, gurekin eraman beti, gaur egun esan dugune. Ero bai, antihistaminiko, beti daukagu, edo tratamentu esaten dana batez mukurako olako, hor egoten dira bebai, eta azken baten hori tira, ero pastillak, ero horrelakoak. Eta hori beti gurekin eraman. Eta kontuan hartu, ze ordutan izaten dan, polenak gehiago kalte egiteko gure gorputzari. Eta izten dire beti, polenak joaten dira. Azken baten, izaten dena lorautza,
besterik ez hori baino polena. Eta joango da, eta zer joaten da? Joaten da lehenengo orduetan, berak urtetzen dio. Toki horretatik esaten dana, bere loretatik, eta izten dire normalean arrak, izten dire, eta joaten dira, beti beste loratxo topatzen zertarako, euren frutua sortzeko. Horretarako, holan, simple izten da. Baina lehenengo orduetan batez behor egurdi inguru arte, gehien soltatzen dana. Handik aurrera, egurditik iluntzera gitxikora bera, hori zingutik momentu berezina joateko kalera, da zertarako erabiltzeko lasaiago erabiltzeko. Baina horrik orduak beti kritikoagoa dira. Eta gero, hori bai, ebila da honian xirimiri, ez da inbeste polene hongo. Baina egoizia da gaunian edo lakotan, Eta daukagunean nergu argiak eta horrelako aizea eta gurekin, horre hongo da beti gehiago. Eta hori, inopaino beto, badakizu nok igertzen dagoen beti, norberak. Eta jakin esker hori, eta hori gertatzen baiako, esan dugune, pentsatu batez ere ez dala katarroi izango. Ziur hor, egongo dela beste arazoa gertzarena. Eta pausoak emon horretarako. Bueno, Bidal, hemen txebago atxerrik itxarraka, pausoak ditugu, behitu, armendolak eta batzuk, gorritu ditugu, gero majaua prestatzeko. Eta esan deuna, zutatik kanpo, ingo diuna da, piperra utza bota. Baina zutatik kanpo beti, Bestela erretzeko arriskoa daka. Hola, golpe bat emate jo, eta horrekin majau edarra ingo dugu, gero bertara gehitzeko. Hemen, barazkitxoak jarri ditugu martxan, piperra eta tipulina. Bueno, eta dena prest dakaunez, bitartian erreportai bat ikustea jungo geha doz. Oso ondo, Joseba. Eskura dietetika, eta ikusiko zu, erakutziko igue, ere bai, ze jan behar deun, hau dena ekiditeko, indartxu eoteko. Goazen bertara. Kaixo eta ongi etorriak Eskura dietetika eta elikadura zentrora. Gu Usurbilen gaude, duela 2 urtez, eta ni Luzia naiz, bertako dietista. Gaur, erosketa osasuntsu bat nola egin erakutsiko dizuet. Eskura duela 2 urte sortu genuen, Igorrek eta biok, eta proiektu hau sortu da, nahi dugu atera betiko dieta itxi hoietatik, eta bertan lantzen duguna da edukazio nutrizionala. Pazientei ematen diegu tresnak eta ezagutzak, haiek momentuen arabera kapazak izateko aukera hoberenak hartzen. Guk ez dugu zer inposatzen, baizik eta tresna hauek ematen ditugu. Orduan, alde batetik lantzen dugu kontsulta pertsonalak, eta bestetik baditugu taldekako tailerrak. Bertan, nutrizioaren inguruko gai ezberdinak lantzen ditugu, eta beti dago lagunduta sukaldaritza inguruko trikimailu o tailer batekin. Bertan, mota ezberdinetako bezeroak ditugu, egia da, gehienak datoztela hasiera batean pixua jeistea, baina bertan ematen diogu garrantzi asko, ez dela garrantzitsua pixua, baizik eta osasuna eta ohitura onak izatera. Orduan, pixkat hortikan egiten dugu lana. Erosketa on bat eta osasuntsu bat egitea garrantzitsua da azkenean gure elikaduraren oinarria erosketan hasten da. Orduan, beti egon behar den zerbait dira bai frutak, bai barazkiak, bale? Saietuko gea lehentzen freskoak eta denboraldikoak eta gertukoak balin badira, asko zubeto. Baina badaude merkatuan beste aukera batzuk, bizitza erreztuko digutenak eta aukera honak izan daitezkenak. Adibidez, kongelatuta datozten boltsak edo horrela kristalezko tarrotan datozten kontserbak. Gero, garrantzitsuena ebai erostea kalitatezko gantzak. Hau da, oliba olio virgina eta fruitu lehorrak adibidez. Gero, karbohidratotan aberatsak diren elikagaiak, diela tuberkuloak eta zerealak, bai? Zerealak oso garrantzitsua integralak izatia. Orduan, alditugu ogia, arroza, pasta, kinoa, guzti hauek integralak izan behar dira. Orduan, alditugu erosi betiko grano lehorretan. Edo adibidez, gaur egun baditugu horrelako basitoak, nun egosita datozten, eta momentu batzutan lagungarriak izan daitezke eta aukera honak dira ebai. Eta azkenik, proteina duten elikagaiak,
bai edo bai lekaleak sartu behar dira, izan daitezkena betiko lekale lehorrean, baina ja egosita datozten kontserbak aukera oso onak dira, eta azken aldian modan jarri dira bai lentejekin o garbantzuekin egindako makarroiak edo pasta, eta hau bai aukera onak dira. Animali jatorriko elikagaia jaten baldin baditugu, ebai esnekiak, arrautzak, arrainak edo haragiak erosiko ditugu. Beti ere, alde neurrian, saiatuko gea freskoak erosten, ez prozesatuak, baina badaude bai izoztuan zein kontserbetan aukera onak. Hemen aipatu ditut zenbat prozesatu egokiak direnak, baina egia da prozesatu guztiak ez direla berdinak. Ezberdintzeko zeintzuk diren adiez egokiagoak eta zeintzuk diren igual ultraprozesatuak, ez ditzen dugunak, truko bat izan daiteke adibidez, osagaien zerrenda begiratzea. Orduan, 4-5 osagai baino gehiago balin badituzte, printzipioz ez dira hain egokiak izango gure egunerokotasunean sartzeko. Espero dut gaur kontatutakoa zuen hurrengo erosketetan laguntzea. Badakizuen gauden, Usurbilen, Eskura zentroan, eta nahi zutenerako, hementxe gaude. Agur eta eskerrik asko. Ona, Lucia, mila esker, aholku oso beharrezkoak eman dituzu, eta ea martxan jartzitugun. Eskigila esan askotan, teoria jakiten dugu, Gio kostaite zaigu, aplikatzia, ez da? Astu nuzen, behin. Astu ite zaigu, eta holako jendia oso ondo zaigu, bideratzeko. Egia esan, elikadurare bai oso garrantzitsua da bai gure alergia, gaixotasunak eta gure indarrak kudeatzeko, ez da? Gure bizitza zer da, azken baten ez dena, ekintza eta jan, lo egin. Horregat, dinamika horretin, eta gero hor topatuko dugu. Jan, loin, eta ja beste oso zitzen bai, ja txapeldun. Horregat, tio dago, pinzela da txikitxiko dugu, sortik, Bueno, lania garriko beha, bale? Ingo deuna da, hemen bidal. Hemen ingo deuna da, hau majau, bale? Eta majatzeko ez dezu dana botako, bestela olilua eta dantzan jarriko zaizu. Ingo zuna da, harrapatu adibezola, batzuik eta armendola batzuk, eta... Zinbeko jaraka da gitxikora behera botau. Jungozea dan ingo deu, baina pixkanera botatzen jungozea. Eta gero ingo zu bildurri gabe zanpatu beharrezu. Eta gero frikzioa eman behar bale? Ateatzen egan berrio sartu. Bale, horretakota. Venga, zure kontu hau. Eta nik ingoetena da, hemen, nola dazkaon, bai, piperra eta tipulina, baratzuria botako deu, gero botako deu pipermina, eta botako deu txorixerua. Eta zure ustez zemuz jaten deu. Giotare bai atzea pauso pixkatin behar dugu goeto jateko. Gehiagik gora etorri geha eta esan duen bezala, azkenian hainbeste ultraprozesatu eta historik eta... Korrika, da azkar jateko, da korrika egin, eta zinbide eta langitxeo egin, hobe, da dinamika horretan eskoaz ondo. Eskoaz ondo, ez da. Lehenoan, lan gehiena itezuna, sasoiena, haundilena, zegan illa, ez da? Bai. A ber, ondo inda, bestela gerri gabe gelditze geha eta minakin, baina azkenian ikusten dituzun jendia 80 urte, 100 urte, eta bizitza urtia baratzean lanian animalien aurre atatzean, eta gionik harritzitena da, esate duela guain, 8 urteko ume batek, 80 urteko heldu baten baino azukre gehiago jandula ja. Dudabarik hori, ez horregaz dudarikukin, horregaz zuer nago. Horrek oso honik ez du ekarriko, ez da? Horrek beti ez honik. Argi dauena da oso gaiztoak eusek, eta batez be txarrak guretzat, eta umearen bizitzantzako. Ze pentsatu behar dugun eda hor sortzen direla azelako kaltegarritasunak. Alde batetik, obesitatea, beste batetik, euren kaltegarritasunak eta diabetesak eta sortzen direla errezago. Eta horri egiten dutena da ez bakarrik horretan kalte. Gero, ostikoa dako zenak, azelako zein bat minbizi eta zein bete kontrako, osasunaren kontrako gaixoa sortzen diren. Da geuse bat, nik bestan dut ez dala kontutan hartu guztiz Joseba,
Eta hartu behar deula, ez da? Hori, eta egon bezan hartuta, ja. Hartuta. Erabaki hartuta, zeo zer egin Ba, dadala. esaten duena, no? Eta gizek gaieta industrial horiek, eta hauek beti forte mantenduko izu, eta nola dakaian utzi joek guzti egiten. Eta gehu metxoi hoi eman gozaltzeko eskola juteko. Horri. Arrautze gozila ganda, zei eskola lasai, horrelako tortilla txubet egin, da horrelako, ifini zeo zer gustuko, eta 5 minutu dire bat horrik. Eta honetan nahi eman bertzaio buelta benetakoa egia esan, ez da? Eta nik usten dut pixkat goitikan harrapatu behar duela, ez da? Bestela zaila da herritarrak azkenian, asko jendia presioa gutea, aldunea, ez da? Baina, Joseba, nik uste dut horrabe beti bezala, beti berandu zela. Beti korrikan, baina beti berandu. Baina beti berandu. Ze hori gon bezan ja onartuta ikusita zelango zeinbaki ikusten diran, batez be umeak eta gazteak eta zelango arazoateko zen euren elikaiakaz. Ba, eta ume bat hain gaizki dago elikatuta janarik ez dakanian, txarra dakanian bezain gaizki dago. Igual okerro. Sarritan, sartigaz okerro. Okerra. Ba, izatik gaina ikusten dezu ume bat, edo gazte bat, eta bueno, helduak eta esaten dezuna, ba hori, kiloak soberan, gero belaunak eta kargatuta, gero indarri gabe eskolan ariketak iteko, ez ariketak fizikoak, baizik eta ariketa mentalak eta ariketa... Mentala. Batez be, zan dozune. Ze fizikoa badaki, ezingo dugu egin, nahi ez, bueno, galdit, zer ingo dugu, balanko, baina horrek ekartzen dio bea, raiatuta gotia, ez gotia ondo lagun giruan, ez eta gauza asko entortzen dira atzetikan, ez da? Danak. Horti, eta hori dinozuna Joseba, ni bestan dut, ja kontuen izan bazala, bueno, albada orain kontuan hartu, bondo dago, baina zan dozune, hainbeste prozesatute, hainbeste janari horrelako zentzunik ez tekitenak eta batez be bizitzan horri sobera dagozela danak argi daukagu. Baina, bueno, eta gizarri izango da, baina horti txartogoa zela argi dago. Hau ezaten duna, igual noizian behin zikin jatia, bale. Bale. Eta noizian behin de bai aldeu, ez dakit, eskaleratik eroritzen, noizian behin, baina ez zaite egunero erori eskaleratik, ez da? Nozean behin, Joseba esaten danez, nozean behin horako txaparroi txupete ondoten da. Txarrena da... Hori ere hona da, buruan zako. Baina eguneko zirimile, da benga eta jarraitu, ez da asko jaten, egunero jaten deu, hiru lau gauzetxu olako bata, bollo bat dala, bestetik bestea dala, beste prozesatu dala, baina apurre pakari jaten deu, baina egunero. Hori ikusten dut, eta gurekin gertatzea, nik ez nahiz urrutia niogun berretxen gertatzen zaigu, azkenian, errezago da, beti baina. Sozidadia hola dao, eta jutea eskola bila, ume bila, eta hoen ematen zaio tortita horiek. Eta jatezu, eta hombre, goxua daude, gatza bestik ez dakae, eta ultraprozesatua dira, palomita batzuk aplastauta, eta guztua, baina umiai hori bazkaltzea gumaino lehenu hori etzintzaio eman, ez da? Eta Joseba, eta zinbet elementu adiktiboak egongo dira sartuta, eta hori inok ez dugu kontatzen, bai ez dakigu, ze bata jaten dozu eta dinozu, zeo gozo onda, eta urrongoa beste bate eskatzen dutzu gehiago. Eta nahi gabe pakete guztia gatezu, pakete guztia. Goiten dozu lango txirrimorro horrik eta txitxasten zagaten, da bata bestea enostean, eta gero bokalioa gateko gozeik ez. Etxea iritsi eta hori ez nahi. Karo, ja tripa pizka bete dute, ez da? Holanda, eta eskaten dutzu gero, tabakore garo ezela, eskaten dutzu urrungunean gehiago, haber posible dan, apurrek gehiago. Da beti, gure burguinak horretan... Tabakua eta alkola dala txarra, baina beste gauza asko daudere bai txarrak, legalak dianak. Zein gauza deukagu zor, txarrak, gure artean. Ai, ama. Bueno, nola zoaz horrekin? Ni banabil, bai. Oso ondo, itxura, arrartzen nahi da. Zeoz ez faltzen bada, eta zeoz ez bada gondo badak izurru, nona da nahi, ozera, onantza bota. Aitzakila bakarnik, aitzakila bakarnik. Ondo. Bueno, Bidal, eta zuk zenbat urte eman dezu medikuntzan? Bizitza guztia medikua izan zea? Behitu, gogoratzenaz, hasi ginean badakizu betikoa, lehenengo gure denpore ikasketa egiten hor dire. Baina bukotu orduen gure ikasketak eta medikuntza izan zen 23 urtegaz. Ja, lizenziatura esaten dana, ematen dutzu, eta bueno, ja badeko zu baimena lana betetzeko. Da gero deko zaukera bi, edo momentu horretan, ero jarraitu lanean, olako edozein herritan, edo egoten bazan, ero laguntzan beste mater, ero beti hori, ero formakutza jarraitu, eta egiten zindu beti residentzi bat egiten zara orduen, egiten dana batez be hospitaletan eta olako tokietan.
Da, bueno, 23 urte, bueno, jarraitu beharko dugu. Orduen ingindune da residentzie hasi, 23 urtegaz, ja lau izin ziren, joan gintezan lehenengo mirra iten, hori famoso esaten dugunei mirra, engindun, eta 24 urtegaz hasi ja mirra formakuntza, eta gero lanean da jarraitu, da 64 urtera arte. Berrogei urte. Guztia izan zea, mediko. Berrogei urte. Berrogei urte. Berrogei urte horretan. Eta asko aldatuko zan lehenotiko hainia medikuntza, ez dakit, nola kudeatu, o paziente izan, edo... Beitu, batez bedekosune da, geuse bat, horritan urteetan, residentzi urteetan da, formakuntza urteetan, emoten dotzune da ikuspegi apurbet zentzunezkoa. Ze, karo, ikasi libroetan, ikasi batean, ikasi bestean, eta ez ikusi zer gertatzen da, neozean dauena gorputza pertsona horretan, berari begiratu, beraukutu. Eta hor konturatzea benetan, ez da? Hori da, ze faltan jatzu, esaten duna, praktika hori da praktika, batez ere, zartza dinamiko horretan. Eta hori hartzen badozu, beti beste ezagunen bategaz ezagutu diela hori mundua, batez be gure, esaten diena, maixuegetan dagozenak, eta sartuta dinamika horretan dagozenak, iten dutzu ilusio gehiago, sartzea mundu horretan. Eta orden ibilten zara oso posikez, posipaino gehiago. Motibatuta, hobetzen, txukuntzen. Hori, dana. Bueno, bihar guardi deukazu, zapatu eda. Ez da bardure. Da bestian, domekan, guardi, ez da bardure, berriro. Abertzen etortzean, abertzen egialdioten lagundu, da abertzen ikasten duten gero. Beti prest ikasteko, horrek ikastmenak ematen duzu beste txispaba bizitzan ere. Hori da geuserik ederrena. Eta hori pixkat aldatu, guain bai nola ezin iruditzen zaizut diala konsulta telefonikoak eta ordenagailuz, eta azkenian horiek pixkat arraro dira, ez da? Joseba, gure artean, nik ezagutu dut, gurekin, guazi ginean, orduen residentzi egiten, eta izin ginean Euskal Herriko lehenengo taldea, zeizin zen lehenengo urtea residentzi familiko eta komunitateko espezialitatea sortu zana, orduan izan zen, joan gintzenean gure lehenengo urtea. Guazen dinamiko honetan berze gertatzen da. Da Cruzesetan egon zen orduen espezialitatea, lehenengoz. Da Cruzesetan joan ginen 13, formakuntza, lehenengo 13 egon ginen. Batzuk etorri ziren, erdi paino gehiago, bai, Euskal Herri ingurutik izi ginen. Eta beste 5 edo 6 izan ziren, etorri zirenak batez ere, kanpotik, bai, Galiziatik, beste batzuk Errioxatik, beste batzuk, bai, Kataluniatik. Peninsulatik baina. Peninsulatik. Eta han egon ginen. Da, hori izen zen beste pauso bat. Ze ikasten gindun, lehenengo ospitalean, eta gero, ambulategietan, dinamiko hori jarraitzen gindun. Elkarrekin zeneten une oro. Aber, ze modutan hori martxan ipini. Hori izen zen oso zoragarri, guretzat, zoragarri. Zer gertatu da, esan dozune. Orduan esan egoten besterik hori baino. Etarik 13 nigo goratzen azain, pertsona batez ere, egumeten gehitozten, baina ez da bidar. Zer zabi? Da badino, badakitzu, itxi egin behar dut. 30 urtero, zean itxi zer, da lanari. Zerenik ordenagailuek ez eta mundu honetan ezin ez egon sartuta gure lana betetzeko. Baina, bueno, hemen gago, nipe hemen nago, eta badakit ez dutena hori inondik eta inora onartzen. Baina bai zuzerin bioten, esan gantzen, hori txiten dut ordenagailue, jarraituko dute berari begira, eta norbaitek esaten moduzte zozer, egun baten joko dut olango tekla batzuk, zozer egingo dut, ez dakiz egin dut. Egon banitzan bezala iten? Eta jazta, baina nina dutena da, berarekin egotea, pertsonerekin, hitz egin, ikusi, harremanatan berarekin, eta atetik urten orduen bera perriro, begira arpegira begiratu, jakin bari berat esan, ez dakiz egin duten, baina posinago, zeurten deu, posago sartu den baina. Eta ze garrantzitsua dan, norbaitei arpeira behitzia, ez da? Jakiteko zer dakan, ez da? Eta horrik eusak. Eta horrek zein, azkenian hori dana, pandemiak areagotu indu, ez da? Hori. Oso guztu egia hemen, berban indain, baino behitu, hau indetena da hemen utzi, guain irikiteko,
Vale. Behitu zeda gaun hemen, Igual ur gehitxo atea zailo, baina, bueno, ingo jona da ur pixak endu, barazki kondo birrindu, bertara elkartu, horrin desun majauakin. Gero, hemen ingo deuna da, guain, alkolak utziko ditugu ondo murrizten, eta ondoren, arraiz aldagotako dugu, eta gixatzen jarraituko dugu. Eta ingo deuna da, bitarten erreportai bat ikustea jungo beha, eta gero ingo dugu, hau birrindu, hau bukatu, eta... bukatu bazkaltzen, bai. Baina jungo geha, Zumaira lehen da bizi, jatetxe batea ikusiko zuen. Oso ondo. Ubera deitzen da, eta oso ondo jaten da bertan. Bikain, bikain. Kaixo Joseba, ongietorri Zumaira. Platoan izan ginen eta orain gure etxera gonbidatzen zaituztegu, Ubera jatetxea. Ubera oen dela 2 urte jaiozan, Ubera hitza hemen kostaldeko hitz komun bat da azkenian. Ubera hitzak esan nahi du barkuak eta lagatzen duen estela barkuak arraian bandak eta ikuso hegazkin bat lagatzen duen marka Ubera izango zen, ez? Eta gure filosofia hori da, ez? Azkenian atzetik goaz, produktuaren atzetik, barazkiaren atzetik, itxasoak zer ematen diguen horren atzetik angoaz, eta gure filosofia hori da azkenian. Aurretikan saldu berrean atzetik saldu, no? Zer harrapatzen duen orduan saldu, ez aurretikan saldu. Eta garai honetan lupiarekin ari oso ondo lanean, zergaitik grasa asko daka, oso ondo ari harrapatzen bertan amuarekin, eta ikusi dugun gaurko platera ingo dugula lupiarekin, porque produktu bada non oraintxe bertan dago oso ondo lan egiteko. Normalian markeletan ni hauten geha sukaldean, sukalde mundua ikasi dugu, sukaldea gustatzen zaigu, baina noizean behin ni kanpoan egoten naiz, sala atenditzen eta klienteri ongi etorria ematen, eta gaurko honetan markelek egingo du sukaldeko lana. Gaurko errezeta da lupi salvajea, barazki eskaldetxarekin. Gure errezetarako lehenik eta ben, lupila garbituko dugu, lupila garbitzeko 2 solomak atako izkio, eta jarraian ingo izuna da ezur txikiak kendu. Ezurrak kentzea kostatzen arian, seinale hona arraia fresko dela. Bueno, guk hemen ubena saiatzak gana alik eta inean bertako produktuak ilan egiten. Saiatzak urtean zehar bertako barko txikiak inetan lan egiten, da hau adibidez da hemen arrabadutako lupi freskua. Lupila kasu honetan jarriko du plantxan, guk gure etxian azala ondo karamelizatzeko egiten dena da, jartzen dugu papel sulfurizatua, horrek lagunduko diguna da azala ez itxasten. Arraia plantxan egin eta gero, gehituko dizkio neguko barazkiak, diela hemen gure inguruko baserretako barazkiak, diela azenario babya, porru txikia eta ajete freskoa. Barazkia plantxan bota ditugu, eta guretzako garrantzitsua hori. Barazkiak gehiago izitia, behien zaporea eta testura mantentzeko. Guk uberan saiatzeka urtean zehar 3 karta desberdin egitzen, badela udaberrikua, udarakua eta bestia udazkeen negukua, eta bat adibidez izango zen gaur eguneko menuko plater bat. Gero urtean zehar, kartarekin lan egiten dugu, eta kartan aurkitzatezugu, betiko bater tradizionalak, bertiko zaporeak, baina gaur egungo teknikekin eta zaporeekin. Ja listo dakau, arraia listo dakau, barazkiak ere bai, aurretik inda dakaun pure hau dakau, dela barazki pure bat, diala kasuntan azenarioa, porrua eta tipulina. Eta guain montatu ingo dugu, bale? Axeldan getarian ezagutu ginen, txoko getaria jatetxian, bilok erabaki genuen, ja urte batzuk bagindazela lanean ostalaritza munduan, nik baskunea izentarren ikasi nuen, Axelek beste eskola baten zebanken, eta erabaki genuen aukera polita zela biontzako olako proiektuan sartzea, eta hementxe gaude eta oan arte oso gustora. Joseba, hementxe da zure gaurko platera, eta nire zunean gonbiota dazte gure etxea, Zumaian, Ubera jatetxean, eta hoxe, eskerrik asko Joseba. Hale, agur. Aio, eskerrik asko. Haupa Axel, eta haupa Markel, eta haupa zuen lupi hori. Ai, ama, ze gauza goxua, Ederra. Ederra, eta gazte hori gartu de gaina grinakin hartu du, zukaldaritza, eta haidi aiten gauzak goxuak eta pulamentuakin. Jarraitu horrela eta gora Zumaia. Bueno, lagunak, kurian jarraituko dugu. Hemen txindeuna da. Indabak hemen genuzkan, babarrun zuriak, indiuna da, zuku atea honea eta barazkik honea. Ingo duna da, bidalek, barazki denak birrindu, eta bidalekin duen, majaua hemen, edakau prest, baitare botatzeko babarrunan barroa. Orduan, hori birrindu, hori iragatzita botako dugu, badazpada, fibratxok eta gehiagiz botatzeko. Eta ingo etena da, betu, olio hau, hemen dakauna, dana ez,
baina pixka bai botako jotonea, Pixka botako jotonea. Eta gero hemen dazkau, bi gauza, bat, alde batetik, olio hau, iepala, ez deula botako, gorde ingo deu, olio haure bai, biharren txalada bat, bakailuana. Bai. Ozibeo zer gauza, gainetik bota eta alinatzeko. Eta zuku haure bai, barrunan erabili deuna, bihar arroza bat iteko, edo sopatxo bat edo, Bikain. ezin hobe. Vale, eta egin berdezuna da, hoi birrindu, eta bertara bota. Eta hemen, golpe bat bota jo ja, arraiz aldana. Eta guain, beste bat botako jot. Eta ni uste horrekin ja, txak, puntxuan geldituko dela. Gio, lehortzen bazait, pixka gehiago botako jot. Vale? Zuk esan. Sartu barroan alasai, eta eman. Bueno, lehen esan deu, urte mordo bat egon zehala lanian, 40 urte uste esan dezula. Bai. Zen izan dia urte kutxunenak hor? Beitu, lehenengo urteak izten dire beti gusturena, egoten zanean sartuta dinamiko horretan lehenengo. Bai, bikotiak egin bezala, ez da? Bardin, lehenengo 10 urteak. 10 urte nahiko esan dek, nahiko esan dek. Hospitelan inguruan gero, handi bueltatxu bet urgentzitati hor Durangaldean egon ninen, da esain, bueno, oin, 30 urrungokoak nire herrira. Vale. Joan nintzen gero nire herrira, etan sartu ginean dinamika horretan, dinamika ez bakarrik ambulategin lan egiten. Ba, bueno, beste alde batetik, bai, taldeak horrelako eskupelota taldea, beste talde batzuri lagundu, han pizka bat umeekin eskolan eta euren lana beteta, apurbet, atera, osasuna zer den, bat, ambulategitik. Eroan euren tokira, eroan euren lekura, aber posible Eta da. han ikusi nola da osasuna. Hori. Zulundarra zea, Bidal. Ni galdakanokoa. Galdakanokoa. Bai, Vale. han egin dut, baina torrika 30 urteak azkenean, lehenago bezeo zerreiten gindun beti laguntzeko ez bat, toki batean edo bestean, baina nire esperintzerik onenak horrek izan dire. Lehenen urte formakuntza, gero hor urgentzietan hor Durango nolako giro ederrarekin egon ginen, eta gero azkena gure atzera, bai, etxe ondoan gure herri inguruan eta bikain. Eta gero, inoizetzea, esaten dana, inoizetzea jubilatu, gero. Ez. Bi basuekin kolaboratzen dezu, gaina ni behin junitzanean area gogoratzen nahi zurekin egon itzalan kamerinuan, zurire baitokatzen zaizula egun hortan aneotia. Bai. Baina zukan jarraitzen dezu buru belarri. Bai, sekretatu zen, kasualitatez izin zen. Orduen ni jubilatu, eta handik hilebetzura hasi zen pandemia Bai. inguru horretan. Hasi zen pandemia, gora berak eta zistiran, eta bueno, jente guzti orduritatuta bat, eta bestia, da, ez dakizelan, gehitu hostien egun beten da, baina ez dut. Bueno, ni presnago joateko, baina guzu bat egiteko. Batez be, bildurrik esartzeko jenteri. Nik uste bildurra nahiko dekogule gorputzean, da, lasaitasuna, dakiguna jakinda, eta posible dan sartzea dinamika horretan. Dana seginean, bueno, bai, 3 hilabetako programa izango dala. Da, bueno, hor jarraitzen du, eta jarraitzen dugu. Ia, berre. Ondo iteketa. Grazik geureri. Onna. Bueno, eta gauza gehiotan kolaboratzen dezu, gauza gehio egiten dituzu? Momentu honetan... Ose, bakitu umeekin nahi biltze zehala guain, hilo egin, ez da? Oin izaten dana, horlako haitite bezala, gure hartu umean osapein da eurekaz posik. Baina negarrik ezpag egiten da, matrakarik ezpag demoten, negarrez egoten badira. Guraso eraman da, segertatzen jako, neugon aiteagaz damagaz da, venga, gero arte. Baina, ondo, gero baino, zute egon nintzen borrik, 20 urteak sartute horre eskupelota taldean eta oso ondo laguntzen batez ere, toki guztietan, toki guztietan laguntzen da, eta momentuan baten, puntualki, ero olako... Zezango zut, zentroetatik holan gehitzen dutzule, nagusien tokitik, ero eskuntza arloko beste batzuk nagusik atzera zer egiten dutela, ero bat edo bestea, bueno, han jarraitzen dugu, dinamiko horrekin laguntzen da, jazta. Notatzen dek, osatzen dekela, esaten du gaina medikuntza bogazioko lan bat izan beharko zula gaina, ez da? Zuzea zuria dan bezala, ez da? Baina bak izo pasan dan, Joseba, ni pesten dut, zuek egiten dozuna janariarekin, nik uste guzerik ederrena da janari betegin, eta ikustea jentea gozatzen duela deuren arpegek ikustea. Dudi gabe. Eta medikuntzan berdin. Ben berdin, ni zarriten hori komentatzuten emazte egin dut. Venga, bukatu hori, ze bestela jentea dago nagora esango du, ze arraro esonik bukatzea, esan egongo gozoa, zer egin
Hori bukatu behar da, datorrenean oso gozo, mila esker, ala, eraman. Eta ere goten du beste lasaitasun batan, ari jode. Ez da kostatzen ezer eta horrela da, egia dalako. Bai, badudik gabe. Eta Bidal, mila esker honea etortzegatik, ikusi zu hemen ze potxa aberatzakin ditugun hor armendol eta guztikin. Geuserik ederrena. Eundoko gixatu egin dugu, hemen proteinak, hemen baita ere proteinak, eta likagai hon bat izango zen, Hori, ezta? onena. Onena, iaiz, Bidal. Niri ematen zein de onena jateko niretzat, indabak, Indabak. zuriak, gorriak, berdeak eta kolore guztietako danak Joseba. Goxatzeko. Bai. Agur lagunak, Danetara. bezarka ondiat, hemen gelditzea gagu bitok, gaur egun Bai. ikusi eta bazkaltzen. Agur. Honegin.